Jarri dizkit zaparradak, ez dut babesik, arren ez jun nire albotik. Ukatu egingo dut, baina aterperik ez dut behar, ze ostarra dira zure esku aurrak nire zalaren. Baina zaude, gogotzen, baina zaude, gogotzen, baina zaude, gure bakoitzean. Jon, non gaude? Aukera duetan lekue Loiola eta batiz ba Loiolako parkie, dana behar ez konjunto guztie. Hau nire txikitan, ikastolako indigean hasi berri egituan nien, eta ez zauke benin edifizioik, hemen jesuitakin itzintziaren permiso eskau, ikastolak hemen ematie baltzien, eta haren ondoren nire garai hartan zan lehenengo maila, EGB-ko lehenengo maila, hemen hazitekue nituan, eta geroa, ni uste eta amasei urte arte egon nitzela hemen ikasten, eta ikasketa eta urte horietan, refugio oso ederra izateguan hemengo parkiek ez. Hemen dauden parke hauek eta, eskolan klasei ez gandu nahi da aspertuta ginean ertetzeko, eta gero hemen ditugun jolas, hainbat eta hemen jolasak ez. Sarrera honekin, Jon, eskerrak eman, Malutak podcastan elkarrizketa honi bai eskuzateatik, netzako plazer badek. Eta aipaudekela Loiola, ze transmititzei giri leku honek? Leku hainbat gauze transmititzeizkik, zatik hemen Loiola honetan hainbat bizipen desberdin zaudek, ni umiekin, nire alabakin batiz batez, hona etortzen dituan, zatik hemen daun espazio honek, aukera hori emateikela ez, bizikletan etorri, patinetan etorri, nahiena, eta jardinetan ere hanka utzi nahi balmai jarri, eta inkluso hemen daun errekatxo hortan ere, naturik oso gertu egotie, gero espazio zabal honek eta ematen da, handitasun hau ez, azpeiteran oso simbolo handikeen baita ere, hortzeok, eta gaur haigean bezala presentziatzen hemen ez, eskontza bat, eta hainbat gauze ez. Apaizek eta zenbat jende kanpotar etortzean honea ere ez, frantzesak, japonesak, oso leku zadek, berezidek. Izeteko eta egoteko era askon elkargune bat izango aliz bezala ez. Hori dek. Eta hoinen, aipadek nolabitez txikitako garaiek ezta, nola eramatea honbaitare garai harta. Oain hemendik, ingo baginean, edo ingo baginiztan urte batzuk atzea, eta batzekiat, 7-8 urteko Jon hori, hemendik ikusiko bauan, garai hartan, eskaparete bat izango aliz bezala edo lako begiragune bat, ze ikusiko guan? Loiolan Jon hori, nik usteat, 8-7 urtekin, oso triste bihurtu zala, eta tristuri izan dela akompainante handiena nire esan ez, nire txikitasunien, eta
bueno, ze esango nitjoken ume horrei. Ume horrei izango nitxean eskerrik asko. Eukitun bizipenak jasatzeatiken eta azkenien ari bat izen gehala behar eta nire artien ni oin naizena izeteko eta ni oin naizenakin dauketela hondigen gogu ikisten juteko eta batiz bat ezautzen juteko. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Bueno, nik uste hori entzun da eskertuko lukela, ezta? Jon txiki horrek. Ze galdudek haurtzaro garaitik? Ni usteat, galdu ez dala ezer egiten, ez? Dek gehitze bat. Azkenian, honea esperintziek akumulatzea bezala gatxatu ez da ezo, akumulau edo. Bai, gorpuz fiziko honen bitartez esperintziek gehitzen gutea. Eta hoxedek, holako simpli edek. Eta esperintzi horietan, hor bai, zabaldu lezakeula nahi zenezko abanikue, baino ez dik ezarre galdu. Dana izendek, ni oin hemen begirada ondatiken ikustetena dek akumulatzen gondek ez. Akumulatzen gondetuk eta inkluso gehitzen dana ez. Zatiken, momentu jon txiki hori zerruan zea bezala ez, nola esatek, bai benenu eta bai perfumiek frasko txikian gordetzeiela, igual beste frasko txiki hortatik ez nola zenbateaino, igual ez gain benenozu eta ez gain hain ez perfume ederra o konzentraue, baino segitze egizeten benenozu eta segitze egizeten hori ez, perfume konzentrau horren esentzilegin ez. Eta oingo Jon heldu honek zerbait bazeukek sobran? Bai, ez alegit eta hor sartzea ditu ja juiziluen eta bai, elitzeke guztako bai, sobran zeok beti eguen erabileria ez. Hori zeok sobran. Hortxe nire momentu hontan aurkitzen momentu baten oso observatzaile eguna eta nahi detena baitere. Egue ezin dalako kendu, baino nik somatzen azina bai zuzentzi bagutela. Eta orduan horren aliatzia egue izatia ez domau ez nire azpilen egoteko, baino bai laguntzaile bezala egoteko eta ez beharek nahi du nahiteko. Bai, eskutik helduta irekin juteko ez da egol bizitzan. Eta atzakiat honekin lotuta daun, ze gustako litzaiak ire bizitza erakartzia. Nik usteat igual erantzun dekela zati baten, eguen inguruen, baina beste zerbait hola... Erakartzi ezer nahiko nuken? Bakie. Dudik gabe. Oindala urte asko dekreto bat bezala zatu nian, esanian, eta ni ustean momentu hartan ere enitzela gai zen, guztiz konstiente zer esan nun, eta izendek denborekin irabazten jun izan dan historia bat, ez? Volumena hartzen jundek, eta dek nerekin pakin eoteko zentzazio bat. Hori dek benetan helburu. Zaldieroaren tirak atera
eguneko lehen irria dalo. Helburu, Bai. Sartze gehan ez da. Eta pakie lortze bide hortan, pentsatzeia egongo zala momentu asko sentiuko ituanak egon ezine, adibidez, ez? Ze aipaudek, joan txiki horrek ebaziala sensibilitate bat, min hortan zeon horrengana gerturatzeko. Eondeke momentu edo detonante bat, zerbait ola gertaera gogor bat, potente bat, eraman naula nun, hasi berdiat hemen, nire barrura behitzen. Hasi berdiat atenditzen edo begiratzen zerbait. Bai, hori bat baino gehiago izan ditu, baino justu ik esan dekan bezala neure buruei galdera horitie. Da, de hecho, egin nian, izenoan nire lehenengo aldiz banandu nintzenian, nire lehenengo maztiatiken. Eta orduntxe, momentu bat aleuan, nik nire buruei esan diona, eztek dana okerra nire pikotik egin izan duna, baizik eta nik ere bai ez. Zerbait indiat, eta hor, einean galderia nire buruei, galderi baino gehiago egizat, aipatzia nire buruei ze gutxi izautzen naizen. Eta hortiken hainbeste resonauzian horrek momentu hortan esanula berdiat baitetiken hasi eta jorratzen hasi eta neu izautzen hasi. Eta bai, hori izango ban nik geuko niztean 32 urte gutxi gora bera. Eta horruntxan zegoen, pixket lehenu ere azinte zagoan, baino haure azpeitidek. Haure azpeitidek. Nik uste bada hola hemen olako demostrazio behar bat ez, entzune izeteko, eta begiratu nazu ez, eta hori ingo deu, leku emango jo nire ez. Eta lekua eman genion BMW ark egin zuen derrapeari. Ze batzuetan, errealitatera ekartzea gaituzten gertaerak jasotzen dira ez da gure inguruan, eta une hartan bezala. Elkarrizketak luze jarraitu zuen, oso gustora egon ginen, baina Malutak podcastean ezin guztia sartu, eta joni banuen galdera bat egiteko gogoa. Gertaera berezi batek elkartu gintuelako. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztain ondoak imatzen jarri aurretik, adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugar hau guztiz inoiz itzalez dadin. Bukatze aldea, entzulegoi aipau nahi diet bubilok ezautzaiala nire bikote zanai esker, mirariri esker. Gaina musika munduan baita ere horre topau zineten, ezta? Eta, 8 urte ja bada, mirari gure hartin ez da hola. Baina gure adiskidetasun edo laguntasun hau aiga jorratzen, garatzen, elikatzen, ez da. Eta netzako placer bada. Da, mirarekin eoteko beste modu bat, ez da. Zoi nahiko nuke, aspaldin ez dit inork itzein berai buruz. Nahiko zenuke berai buruz itzeitie pixket? Nola gogoratzezun? Nola gogoratzeken? Bai, nik mirari ezautu nian, hor taberna bat hemen batzeok etxezuri izena dauna, eta nire betian ibilizena ez, nire biharrengo etxi izenek, are sartu dituan ordu batik emintzeta izango balitz. Eta baino han eukitzen dizkia baitere lagun asko, eta horietan,
bolara baten mirari azalduan, bere kuadrilatxukin, eta han han geratzeituan, kafik hartzeko, eta, hortik gena segituan baitzeiten, eta relazionatzen pixket, eta zautzen pixket, ez? Eta nahi aileatzen zitena, mirariatik genuen, zagela inderra, errealatzeko modu. Irikile oso errezagoan beharekin bizitzen. Zaiat, igual baitere taberna baten konpartitzie dauzkegenak eta gero bizipenin, baina bai, azken finik taberna juta izakenin hau xin nahi degez. Erreztu gauzek, porque bestela nahiko gora egitea izku gure lanetan eta ibiltziek eta hoxe konpartitzi nahiztek askotan, bizi honen sinpletasune eta sinpletasun hortan ezautzi eolako pertsona indertzu bat, eta zaken gogu gaina, entreke dantzan egiltzeuan, kapoeran egiltzeuan, bai oso zauan, ilusio askokin ikustenean nik ez. Oso begirada zazaudean, oso zabalazakean begirada argitegoan. Eta eraberien jota zakean espresio parrezko, espresio oso zintzerua, bai, garbi joan haren zaparria. Eta gero zoro bat duen baitere. Ertetzen joan nola zabat toke zoru eta bai. Eharra. Nire. Eskerrik asko. Edarra izendeko bentzutia. Arek musika pasillu ezian. Bai, gaina baten akoratzen hau guk urtero gabonetan zaiteginean, kontzertu bat antolatzen ginean etxezurin, da berzilu egite izten, ez? Orduan gugituan boskote bat taldian, baina gero han etxezuri bertan eta bertan geurekin egotezan jendea ere gonbidapena ematekitzuan nahi balmazun parte hartu, edo kanto baten, edo gitarre jotzeko, edo zat. Eta goratzen hau mirari bere, ez zoro punto horrekin, esate, nire bai. Eta kantauzian, zea maizen negua joan data, goratzen hau gitarrekin eta kantaintzean, eta bai, hori hemen goguen geratzek. Eta iretzako musika, Jon zerdek? Nere bizilean eguitan relazio iluzina usteat musikin izan dela. Bai. Gauz asko izendek. Izen dituk tristurek, izen dituk pozak, izen dituk inderrak, izen dituk indergabiek, emozionalki asko mogitu izan ditan gauz bat. Baita ere niretzako nola esatea ikusi aldune izetia o neuk sentitzia ikusi aldune izeti banitzela ez. Zatiken bauan nire zara hortan txikiteko trauma edo bildurretako bat bauan igual ni invisible nintzela ez. Eta orduan musikek emantziek taldien bitartez aukera bat holtza gainean jarri eta esatia hemen atxok.
Jo horrek guzti, eskerrik asko. Guzti txepodagoek txaloka zitu eta ez diek guretzako, Elizatik atea berri. Aipatzean, esenatokile ikusile sentitzeitzeala, zei musikoa iz, edo, ibilbide bat indek, ezta? Bai. Honek beste elkarrizketa bateako ematik, ire musika ibilbidea. Ez dago lago guzi, 10 minutun bai. Zian. Eskaudiat kantu bat aukeratzeko, Bai. ez tekarreza. Zein de kantu hori? Momentu honetan niretzako berezile izen laikena? Azkena dekantu bat 2017 urtin zatunean eta ez teka, honek urte gehiago zauzkeik. Hau aurrezku bai gaitu enfondutik zuten. Eta zagia 2017 urtin grabau nula zatigen mobilen grauten agian eta mobilen grabatzegen aia fetxitan jarrita begez. Eta izenuan, justu retiro, 15 eguneko retiro batetik erten ondorengo idatziteko letra bat, eta musikatu nun letra horrekin grabaute daketena. Gero, egitedek kanporatzea, kantu hori kanporatzea ire bitartez izen dela, jendiei erakustie kantu hori ezitzula, eta horretik gena geratzea kantu hau ez. Bilon arteko hainbat beste gauze bezalaxe musikere nexo bat izan gure artien, ari hori, eta ari horren representazio bezala, nik uste kantu hau izan beharko lukela. Kantu bentzunez. Nola izenarik? Aurra harrapaindik, ez duzitik. Gugandik. Baina berzio berri ezeukek. Hori dek... Berzio hau jarriko jau. Oso berezile de kantu, eskerrik asko placer bat. Berdin. Gustu da naiz? Bai, raro. Hostia. Ez dago iku, entrevistak eta itilen musikatik eta bai izan naizela irratietan eta hitzeiten eta baino zerbait personala kontatzeko baino izez, bai. Eskerrik asko. Guandik kantua bentzunez, agurtuko iskia gure entzuliek eta agurrengo arte. Hori dek. Eskerrik asko. Jo. Aize, osto, guzti, euri, tximiztak jo, ta zu Ostrovek, utz